Bueno, gauza da, ni berez, ez dakit den hau, niri deitu didate, eta hemen hau, baina berez, dakit. Behin sartu nintzen olako taberna raro batean kutzin, eta ikusi nuen argazki bat tipo baten errati batekin, eta zen sosketa bat izango da. Ezena eman nuen, eta gero konturatu nintzen ez, diru askatzen zidatela, hilabetero, eta ni kentzeko modukoa ezinezkoa. Eta hor dabil hilabete pasa, eta nire atzetik, nire etzera juten dira, deitzen didate, desesperatuta. The song I would sing is not about the war, not about the drugs, and not about the star. The story I will tell you, it's about the style of song. That style of song comes from the underground. This is the Robado.